Edozein herritarren modura, Laudio maite dugu, eta herriaren alde lanean dihardugu. Erronka bat da egunerokotasunean, baina herriaren ongizatea bermatzea gure helburu nagusia da. Laudiok asko dauka eskaintzeko, komunitate aktibo baten parte gara, eta herriak aukera anitz ematen dizkigu aurrera egiteko. Laudioko irisgarritasuna eta mugikortasuna hobetzeko neurriak hartu ditugu. Antzokia datorren urtean irekitzekoa izan da, espazioak izango duen kudeaketa ereduaren inguruan hausnartzen gabiltza. Kultura Kontseiluaren baitatik sortutako lantalde baten aholkularitzaz. Azoka plazaren obra amaitu da, eta lehen mailako produktuen ereduari lehentasuna emango diogu. Tokiko merkataritza loratzen helburuarekin, aurten Laudiok merkataritza astearen lehen edizioa hartu du. Gamusako jauregia berroneratze prozesuak azken faseari heldu dio. Laudioren etorkizuna planifikatzen hasi gara apo berriarekin, etxe bizitza, birgaitzea eta irisgarritasuna. Aurrekontu parte hartzailetan adostutako proiektu batzuk aurrera atera dira. Adibidez, Aretako aurparkea hobetu dugu hobekuntzak eginez. Santa Cruz berdegune honetan, Gardean, zuhaitzak landatu ditugu. Landaluzen, auzoan udalak duen lokala atondu nahi dugu auzokideek erabili dezate. San Roque Sarnagusien klubaren jantoki proiektua aurrera ateratzeko. Obra egitea erabaki da. Aurten lehen aldiz, Laudioarrek San Roque jaien musika taldeen kontzertuak bozkatu dituzte. Parte hartze herrikoia sustatuz. Laia Laudio programazio propioa egin dugu eta bigarren jardunaldi feministak antolatu ditugu. 2026ra itxaropenaz begira gaude, hainbat proiektu ditugu esku artean, eta hurrengo urtean zehar martxan ikusi nahi ditugu. Zorionak eta urte berri on!